Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon sukaldari, kupeldari Andre eta militarrak. Ui, San Sebastian eguna aipatuko dugu. Ez dakit bigarren urtez ez da danboro txiki izan. Agian gure donostiar kutxuna oiana triste egongo da. Bueno, ni txintxo atzo etxera joan nintzen. Hori bai, San Sebastian martxa bestuta. Txintxo eta pozpozik. Izan ere, atzo jaso zenuten Zurrialoko Antzerki Eskolakoek hiritar merezimenduaren domina. Eta esan digutenez, ekitaldiari umore punktua jarri zenioten. Bai, eta oso ondo inguratuta jaso genuen gainera. Añorga Kirol eta Kultur Elkarteak, Bidegin Elkarteak, Jose Maria Leclerc historialariak eta Kresala zineklubak ere jaso zuten domina. Gaur festak jarraituko du Donostiako udal bandako txistulariek Raimundo Sarrigiren San Sebastian martxa jo dute Konstituzio plazan. Eta La Oreja de Van Goren 20 de enero, hori jo daiteke txistuarekin? Nik egia esan jatorrizko bertsioa nahiago dute. Urtero entzuten dut gaurko egunez tabernaren batian. La madrugada del 20 de enero saliendo del tren. Me pregunté qué sería sentir el resto de mi vida. Segi, Ez, listo. Te vuelvo a querer. Musikari profesional badago hemen aretoan, laborategian, Bai, eta akaso- nizta animatuko nintzaken nain errez, baina. Tira. Google txagutxi. Hoxe. Miré tu cara en un cristal. Gainera badakizue gaur, La Oreja de Van Gogh taldearen nazioarteko eguna dela. Ui. Bueno, horrela izendatu dute zale batzue gaurko. Eta nola ospatzen da egun xelebreu? Bueno, pentsatzen du, taldearen diskografia osorik entzuten egingo dutela. Gaur beste nazioarteko egun oso garrantzitsu bat daukagu egutegian. Gaur, urtarriak 20, pinguinoen mundu eguna da. Pingüino se sailaden. Purupipupu pingüino Pinguinoa izatea zaila izango da, baina sortedunak dira, Bi mundu egun dituzte, apirilako 25 eta urtarriako 20. Bago pinguinoak bezain dotore jantzita etorri gara gaur irratira. Italiar elegantziarekin esan genezake. Hori bai, eskularroak azu dezkigu? Gaur bai, ozen esan behar dugu. Federico Cosafai! Gaurko egunez jaio zen Federico Fellini, italiar zinema zuzendari, gidoilari, komikilari, aktore eta idazlea, 20. mendeko zinema zuzendari garrantzitsuena. Bere ibilbidean zehar imaginario kolektibo zinematografikoan sartuta dauzkagun pertsonaia eta eszenak sortu zituen, bere buruaz esaten zuen, ezer esateko ez duen, baina nola esan dakien artisaua naiz. Bere lanaren ekarpen estetiko ez gain, bere filmetako batek, La Dolce Vitak, eragin nabarmena eta iraunkorra du nazioarteko kulturan. Paparazzien figurari izena ematen baitio. Paparazzo protagonistetako baten izenean oinarrituta. Nik ere dantzatu nahiko nuke Fontana di Trebiko guretan, Silviak bezala. Marcello, come here, arriat! Felliniren pelikulek baino amets gehiago dituzuzuk. Oiana, jarri seriotasun puntu mesedez. Bai. La Dolce Vitak, 1960ko Canneseko zinemaldian urrezko palma eta jantzi diseinu onenaren Oscar saria irabazi zituen. Baina sari askoz gehiago dauzka Fellinik. Tartean, ohorezko Oskarra, bere ibilbide bikainarengatik.
Begira, ze kasualitatea, gaurko egunez ametsak ardatz dituen beste zuzendari bat jaio zen, David Lynch. Haren filmak ezagunak dira surrealismo, amets moduko sekuentzia eta irudi bitxiengatik. Bere ibilbide luzean zehar Lynchek narrazio eta irudi estilo propioa garatu du. Bereak dira, adibidez, Blue Velvet, Mulholland Drive, Twin Peaks edo The Elephant Man. Italian ezagutu zuten elkar Lynchek eta Fellinik. Lehenengo aldia, 1987an izan zen, Erroman. Lynch Isabella Rossellini eta Marcello Mastroianni bisitatzera joan zen, eta zinezitara eraman zuten, Fellini ezagutzera. Bigarrena 1933an izan zen, Lynch Erromara itzuli zenean, Barilla makarroien iragarki bat grabatzera. Ezin italiarragoa. Pasta, Roma, Federico! Esango nuke ordurako, Fellini dagoeneko ospitalean zegoen, hizketan egon ziren eta Lynchek beste pelikula bat egiteko eskatu zion, baina hurrengo egunean Fellini koman sartu zen. Bueno, eskerrak bere pelikulak hierrozkorrak diren. Paradisu zineman ikusiko gara, lehentu hau, ametsak forjatzen diren materialarekin eginda dago. Paradisu zineman ikusiko gara, alemaniarrak. Zinemarekin jarraitzeko, gaurko egunez hiltzen Audrey Hepburn. Belgikan jaiotako aktorea, Oscar sariaren irabazlea. 50 eta 60ko hamarkadetako moda eta estilo ikurra ere bihurtu zen. Roman Holiday, Sabrina edo Breakfast at Tiffany's filmetan agertzen da, 1988an egin zuen azken papera Steven Spielbergen Always filmean. Eta ondoren, 1989tik 93 arte UNICEFekin aritu zen lanean eta asmo honen enbaixadore izan zen. Breakfast at Tiffany's pelikulan egin zuen Moon Riveren bertsio bat eta zoragarria da. Entzun dezakegu Inigo. Drifters off to see the world. Of course. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbows and Zea besti ederra, saioari hasiera emateko. Gaurkoan Amaia Elizaran eta Liam O'Moinlerekin hitz egingo dugu. Laster estreinatuko dute Arima ikuskizuna. Eta Maria Romero Laspiurrek proiektuan parte hartu du. Beraz, ea telefono hartzen digun sekretutxoren bat kontatzeko. Oianak astebururako planen zerrenda osatu digu, eta ze zerrenda? Eta Eneko Giralberdi dantzari eta sortzai elkarrezketatuko dugu. Hasiko gara? Danborrak prest dauzkazu? Bai. Baizue, urtarrilako gehi ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Orain dantza, beste dantzari baten aurrean egin behar dugu Goiuri. Jo. Zuekin Jaun Andreok bera dantzari, baino etxekoa nola den ja lotxa galdu diogu bera horrean dantzatzeari San Sebastianak gozatu behar zituen eta gaur lanean den Donostiar bakarrenetako izango da Oiana Maritorena genbe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez agitatzo San Sebastianak gozatu zituen, ez zituen gozatu, baino gaur hemen pixkat horrela euna gristuta dator, urkullu koloreko eguna dauka, Goiuri Ezeiz Arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 320 ditu zenbaki borobila, arratsaldeak 4:09. Urtarrilak 20 saioak bezala, bihar arte iraungo digu parekotasun honek eta mentxe, 3 prest gara, baina segituan gure lehenbigo onbidatuak ere aurkeztuko dizkizuegu eta horrek 5 izatera eramango gaitu. Ongitorri guztioi, bigarren kafera.
Oiana gogoz geratu da eta Munriber gehiago emango diogu. Oi. All dream. 4:10 dagoeneko gure txatean ere hasi zaizkigu hemen zalapartaka. Kaixo, bai ikusten da, goiorik dirudi, madam. Ni hemen etxen lanik gabe, hola lasaiago entzun dezaket, bigarren kafea. Zorionak Oiana eta Zurrolako antzerki eskolari merezitako merituaren saria. Gora antzerkia, gora Donosti, nire maite duta da, etxetik gaur, pasatzea atxaldea. Ba, beho mizula, Gorka, eta hoixe, zorionak Oiana. Zina zure maite duta. Ba, begira, orain pentsatzen nahi nintzen, eta bi dauzkat maite dut bat, eta maite ez dut bat. Eta esan ingo ditut, eta maite ez dut arekin hasiko naiz. Eta dena Maite dut lotuta ez. dago. Maite dut ez arekin hasiko naiz, bai. Bueno, ba, bai, aprobetxatuko dut esateko, Zurriola Antzerki Eskolan lan egiten dut, bertako koordinatzaia naiz, eta bertako ikasle eta irakaslea naiz momentu hontan. Eta Donostiako hiritar merezimenduaren sari eman digute, domina. Eta aitortu behar dut komunikabide asko gurekin harremanetan jarri direla, baino batzuk ez. Eta faltan bota ditut. Eta justu ez dakiz zergatik, euskal komunikabide batzuk izan dira, eta uste dut, bapena badela. Ze ez dute esaten guk, ez dakiz zer egiten dugula, eta bar. Baina uste dut euskararen alde bereziki antzerki eskola honek egin duen lana izugarria izan dela. Eta pena ematen dit komunikabide batzuek hori ikusi nahi izatea edo, bueno, aipatu nahi izatea. Baina uste dut aipatu behar dudala, maite dudana. Eta maite dut, atzokoa esan oso politia izan zen, eta ez domina jasotzeagatik. Baizik eta sentitzeagatik, talde baten parte zarela, eta ikustea ze poza daukan jendeak, eta ze politia den atzera begiratu, eta 20 urte, baino gehiago lanean daramatzan elkarte batean, pasaren jende guzti horrek ze ilusioa duen, nola pozten den, honengatik guztiagatik, eta parte hartu genuen, jende asko parte hartu zuen atzoko ekitaldian gurekin batera, gure ikaslek, eta ilusio hori ikustea da, egon daiteken saririk politena, eta hunkigarriena. Eta maite dut, horren parte zarela sentitzea, eta zoriondu nahi dut, bertan hainbeste lan egin duen jendea kulturarengatik, antzerkiarengatik, euskeraz, ze uste dut Donostian antzerkia normalizatzeko modu bat izan dela, euskarazko antzerkia normalizatzekoa, eta uste dut jende horri guztiari, eskerrak eta zorionak eman martzizkiola. Eta gehituko dugu euskarazko antzerkia normalizatu badu euskararen erabileraren normalizazioan ere bere biziko ekarpena egin duela. Egia da, eta, esan dezaket, antzerki eskola ulanean. Ez dia harremanetan jarri nerekin, eta, nik botako hemen espitxa, ez. Antzerki eskola martxan hasi zenean euskaraz ez zegoen testurik. Orduan adibidez, hor, euskarazko testu pila bat sortu, eta itzuli behar izan dira, eta itzultzeko jende asko izan dugu aldemanean, eta hor uste dut euskararen alde kriston lana egin dela. Eta hori ere, hor txegeratuko dela. Beraz bai. Oian alasei, guk deitu egingo dizugu laizter elkarrizketa egiteko. Osondo, eskerrik asko. Nork izan du? Gorkak. Gorka, zaiongo naiz. Beraz, pentsatzen dut, ataun irratian egingo dizuela elkarrizketa. Osondo, gustu askoz. Erantzuko du. Urte taldearen garaitezina kantua entzuten ari gara, euren disko berritik, Kabo Kañaberalde diskotik, duela aste batzuk edo argitaratu zuten, eta bide batez esango dizuegu, datorren asteazkenean, hemen izango dela Jokin Elortza, gitarra eskuan, Kabo Kañaberal disko ederrontan honen inguruan aritzeko. Zein da zure maite dut, Juri? Nik maite dut, sentitzea batzutan unibertsoa zure alde dagoela. Ze askotan sentitzen dugu, munduan ere aurka dago, hori hotxan ere kontra dago, mundu guztian ere kontra, bla, bla, bla. Baina batzutan, gertatzen da, unibertsoa zure alde egotea. Atzo gertatu zitzaidan adibidez, nik galdera bat egin niola lagun bati goizeko ordu txikitan, eta pertsona horrek normalean, 10:00 ja, lo dago. Eta atzo batean, nik ordu bat aterdietan idatzi, eta esna zeon. Eta galderari erantzun ziten. Eta esan, hau ez da posible. Unibertsoak bazekin nik galdera honen erantzuna behar nula. Eta esna mantendu du. Eta esna mantendu du pertsona gaixo hau, ni erantzuteko. Eta orduan sentitu nun, unibertsoan ere alde zeola, eta oso polita da. Nik nire maite duta oso ondo nola zaldu ez dakit, egia esan pixkat prestatu izan banu, akaso garbiago jateke, baina tira.
nik atzo pixkat Donosti hartu nun bizitza, Oiana. Nola intzen unari? Oarkabean, Donostiara afaltzera joan, baina tira, Donostiara joan behar nolako ordenagailu bat jasotzera eta bar, eta han afaldu, eta konturatzerako makil batzuk eskutan, jende erdi parranda giroan jatetxean, handik atera, danborra da improvisatu bat zegoen Donostiako aldezarrean, eta antxe, gorputzak intziten hola burrun gora, ze Donostiarrek eta Tolosarrok batzutan izaten dugu, hola, pixkat elkar xirikatzeko joera hori, inauteria dela, danborra dela, baina azken finean, denak dira, neguko jaiak, denak dute ez dakit, inauteriarekin lotura, gure txarangekin eta bertako musika talde banda edo txarangek jotzen dituzen piezetako asko amankomunak dira, mito gehiegitan erori gabe askotan guk ere handik eta hemendik eta auskalo nondik hartu ditugun doinuak dira eta denonak dira, baino jo piztu zidan ikusi nun jendea alako ez da egite, resistentzia baketsua egiten, ez? Zen hainbeste jende, baina behintzat batzuk behartzuten danborra jo, behartzuten musika egin, behartzuten zertxo behi luzatu gaua, eta antxe intziten gorputzak, kiston goraka da. Eta topatu nituen lagun pare bat, eta jekin, eta jaulako batean etxinun zindoala, topatu nun kuadria gazte bat, satelite batzuk. Eta beragitako bat zebilen jolasean, itzulpen gintza ikasi baromen du, eta ikusikoeten lehenengo tipo pertsona, hola, atzerritarra ingelesez hitz egiten duena, horri joango natzaio zerbait galdezka, ikusiko duzen nola ezten konturatuko ni naizela atzerritarra. Jo, eta ni topatu nindun. Eta ez da gize, ingeles iztun itxura hartu omen ziten, eta ora, ez da gize galdetu zian, eta nik barroioa jarraitu nion jakin abezaratan ari zen. Eta ingelesez erantzun nion, zuzen bigarrena ezkerretara, eta nik uste antxe da, holako zerbait esan nion, ez? Eta handiken minutura berriro topatu nindun, beste lagun batzukin elkartuta, da tipazion arro kontatzen bere lagunei, ikeski ikusi tipo bat, eta ez da konturatu, naizela ingelesa edo, uste pentsatu du baietz, eta hori joan da, barkatu, baino tipo inin nintzen da, abaltzizketakoa naiz. Eta, denok par baten, da esan naiz abaltzizketakoa, Tolosakoa naiz, baina eta beste ez da izet, hasi ginen, eta derrepente ikusi nun hor, jende gaztea kiston gogokin, esan, eske, parranda gogoa zuten, gustora zebiltzan pozik, eta hasi nintzen izketan da bat, nik zuen zautze zaitu, ikuste zaitu eta beste du kazetaria, eta hortik naiz irratia, eta batek, parranda girontzen, guain egei ikasten mendebaldeko euskera, eta orduan izango zen nas irratia, eta bata ez den atzitik txorrada botatzen danik, ezin parrai helduta eurekin, total, bat zaudela, 3 talde hortan oiartzuarrak zirenak, eta atasi hartu bartutenak. Baina kontatu ziaten, eskau irratian kontatu behar duzuz, ezen miseria, 35 euro bakarri dauzkagut, ez dakigu horrekin iritsiko zaigun, orduan bestela esango diogu, horeretan gelditzeko, eta handik oiniz joango gara, eta baina hau kontatu behar duzuz, bueno, gauza bat, zuek bigarren kafera bihar audio bat bialtzen baduzue, egoera hori azalduz, jarriko dut. Nik jarri ingo dut eta azalduko dut hau. Eta gaur, goizean mezu hau genuen Instagramean. Egunon! Esnatu behaia. Pelotxo, alaitz eta magi. Bueno, azkenian, hartuko genuen tasila, miño, Zidan jarri ginen. Oida. Pero kriston corazón. Lerroan jarri zian. Janera ditu ginen. Eta amatxo ditu zioten. Oida. Eta azkenean, behan matorri zen. Eta esango genuna da, naiz irratia gure liburuan jartzen du bezala mendebaldeko euskalkiarekin naz irratia zeate. Venga, jo. Eskerrik asko. Bueno, pelotxo julen da, eta mai eta laitze beste bi lagunak iritsi ziren, nik hartu nuen konpromisoa eurek audia bialtzen bazuten kontatzeko euren historia, baina haze historia irukote, nik horretatik oiniz imaginatzen zintuztedan, eta azkenean zera, amatxo ditu eta etxera eroso. Ba, hori xeran ere maite dut, hola jende gaztia topea bienen posi bizitzatik, eta humore horrekin, eta kistan parrabotan dituen euren, erokeriak entzuten, eta anda. Zer guztezu gure gonbidatuari maite dut eskatzen badiogu botako digula? Jakina. Amaia Lizaran, arratsaldean. Arratsaldeon. Eta ongi etorri berriro. Eskerrik asko. Izan bat kafe hartuko ditugun hemen datozen urtetan. Espero eta asko izatea. Zein da zure maite dut, Infraganti, etzizu... Venga, hitz baten mugimendua. Mugimendua. Wow.
Wow. Mugimendu horrekin, guk aurrera egin beharko dugu gaurko saioan. 4:20 minutu, segituan Amaia, eta Amaiaren luxuzko gonbidatu ere gurekin izango dugu eta. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Worry not, my precious bee. Bai, kantua Liami lapurtu diogu eta Amaia Lizarnekin bera ere etorri zaigu bigarren kafearen estudiontara eta hortxe estereon entzun duzu edo bata bestearen gainean abesten segitan izango duarekin ere egoteko aukera. Gauzarik xumeen edertasuna, azaletik funtzeskoraino doan bidea, betireko aztarna. Itzokin definitu du sortzaileak berak gaur gurean aurkeztu eta azalduko duen lan berria. Amaia Lizaran dantzak garaikideko konpainiak, Amaiak berak datorren otsailaren 5ean estreinatuko dute Arima, Donostiako Gaztezena aretoan. Eta bertan bidelagun izango du entzuten ari garen Liam O'Moanley, musikari irlandarra, Foothouse Flowers taldeko liderra, eta baita instrumentu ugariren jotzailea, hemen estudioan dagoeneko pianoa eta gitarra hartu ditu, eta uste dut mandolina ez duela ikusi, bestela hori ere hartuko zukeen ziurrenik. Dantzari eta koreografo tolosarrak, Amaiak bere 6. lan orkestuko du sinpletasunaren edertasuna aldarrikatzen duen Arima sorkuntza honekin. Berak mugimendua aipatu du eta arnasaren mugimendua ardatzere izango du lan honetan, improvisazio tekniketan, oinarritutako hizkuntzan ariko dela edo aurreratu digu, O'Moanleyren ahotsa, arpa pianoa, bodrama, txirularen doinuekin elkarrezketan. Bi protagonistak ditugu gaur esan da bezala gurekin, biak mikrofona aurrean, baita gure musika reproduktorean, eta laizter piano eta mikrofona aurrean ere entzuteko aukera izango dugu. Arratsaldeon Amaia eta arratsaldeon Liam. Arratsaldeon. Kaixo. Kaixo. Bueno, lehenik eta behin, Amaia joan behar dugu, ez dakit pieza berri honen jatorrira edo. Galway 2020 kultur hiriburutza, eta han proiektu batean, okerraz panaiz ezagutu zenuten elkar biok, ez dakit Arima bera hortik abiatu zen, baina behintzat elkarlana bai sortu zen edo bai hasi zen bertan, ezta? Bai, azkenean abia puntua hori izan zen, eta beira, COVID-ak eman diten gauza oberena hau izan datze. Berez, Liam etzun proiektu hortan parte hartu behar, eta beste pertsona bat azkeneko momentuan ezin izan zulako proiektura jun, Liam sartu zen. Eiba. Bai, eta... Hori Galwayko hartara. Hori Galwayen, bai. Eta han gogoratzen naiz egun batean, hasi ginala improvisatzen, bera, bazkal ondoren, momentu hortan justo siesta puntu hortan, eta behas izan improvisatzen, eta ezin izan nun beida egon. Improvisatzen hasi nintzen baitare, mugimenduarekin. Eta bueno, magia sortu zen, ordu bete pasa genuen edo gehiago, denbora junin zitzaigun, eta bueno, sortu zen magia hori... Horrekin jarraitu nahi genuen, horregatikan proiektu hori bukatu eta ni jarri nintzen atope dosierra idazten eta gustatzen ez zaiten lan guztia egiten proiektua aurrera eramateko. Dosier horrek berak txibatu digu zerbait. 6. pieza duzu hau eta bertan irakurri dugu arnasaren mugimendua presente dagoela. Esan nuke ez dela lehen aldia. Arnasa beti dago presente, dantzan, musikan, baina kaso esan liteke zure kasuan pixka bat aratago doala, arnasaren mugimendu horren protagonismoa bera, Amaia. Bai, egia da, hola, anekdota bezala, jakiteko zuen pixkat zergatik arnasketa dagoain ian ere lan guztitan, ez? Gaztean itzenean, bandikan gaztean iz. Baina, goatzen naiz pakita dantzatzen, igual minutuko variazio bat baletekoa, eta itxuten itzala.
Eta ni nola da posible minutu bateko koreografia batin, eta egotea hor itxota ezin dantzatu, hau ez da posible. Orduan, hasi nintzen yoga munduan pixkat arnasketakin, arnasketa ezagutzen eta sakontzen zezkenen jaiotzen gara, eta ez dik, obioa da, ez, bai, arnasten dugu, baina inorek ez digu esaten nola arnastun behar deun. Orduan, hortikan hasita, urte pila bat damakit jogarekin eta arnasketarekin lotuta, baina egia da justo pieza hontarako arnasketa erabilidetela nere estado fisikoa aldatzeko. Ariketa oso erresa, ingo bagenu, arnasa hartzean, pelbisa eta esternoia separatu iteia, ez? Gorputzaren estensioa da, eta arnasa botatzen dugunean, bi puntu horiek juntatu iteia eta gorputza relajatzeia. Orduan, erabili nuen ariketa simple hori estensioa eta relajazioa bilatzeko, eta mugimendu eternoak edo korterik gabeko mugimenduak lortzeko, eta beste amaia bat ezagutzeko, ze azkenean ja 6. pieza da, pieza guztitan ni dantzari bezala nago, eta azkenen zure buruari esaten diozu, eta goain ze letxeingo, gorputz berdina da, nire buru berdina da, eta ze gehiago indezaket gorputz berdinakin. Orduan izan zen, piezaren abiapuntua. Esan dugu, edo irakurri egin dugu, sinpletasunaren edertasuna aldarrikatzen duzula, pieza honetan, sinpletasuna berare oso da komplexua. Ez da egin nola kudeatzen den benetan simple izan nahi, eta simple izate horren atzean dagoen zailtasun guztia, ez? Bai, ez galdera zaila, Baina beida, justo lehengon izketan neon Liamekin ez, eta komentatze genuen, piezaren momenturik ederrena edo gehiago disfrutatzen duguna da isilunetan eta mugimendua ez dagoen puntu horietan. Ez? Fisikoki ez dela bat ere komplikatua, ez dugu ez zerriten momentu horietan, baina daudeain beste gauza pasatzen gure barruan, ederra bihurtzen dela momentu hori, ez? Orduan, puntu hortatik hasita nola inezakegu esentzia hori mantendu eta mugimendua hortikan hastea eta ez formatikan sensazioera iristea. Ez dakit ondo azaldu eten baina. Galderatzen errexet erantzuna ere ez, empate. Hori da. Bueno, Liam daukagu eta gero berari ere galdetuko digu nolakoa izan den ez dakite musikaren sortze prozesu hori, baina ari galdetu horretik zuri ere galdetu nahi dizugu, nola izan den elkarlan hori, ez? Zenbat egondan musika koreografiatzetik, zenbat koreografia musikatzetik, edo nolakoa izan den elkarlan hori, beste prozesu batzuk ere egin dituzu musikariekin, antzekoa izan den edo desberdin edo? Bida, proiektu honek izan duen berezitasuna izan da, eta uste lehenengo aldia izan dela, ez dela gure arteko elkarrizketa handia egon. Osea, ez diot inongo momentuan esan hau nahi jotzea, edo beak ez dit esan, hau joko izut eta saiatu bilatzen hau, baizik eta ordu pila bat pasa ditugu improvisatzen, eta improvisazio horiek eraman gaitu piezara edo struktura batetara. Zeba, ez dago koreografia bat, osea, dena improvisazioa da, mugimendu aldetik eta musika aldeik. Baina estruktura oso zehatza da eta beti ambiente sonoro eta estado emozional berdinetatik pasa behar gara. Wow. Eta horrein Liami galdetu behar digu. Liami ingelesez galdetuko digu, azaldu behar dugu bere hizkuntza galikoa dela, irlandera hitz egiten duela, baina guk euskara dako bezala azkenean hemen, bide modura edo ingelesa baliatuko dugula. Zuk egingo diozu galdera, Goiuri? Ez botazu galdera. Nik euskara eta zuk ingelesez? Ez, zuk zatezu galdera ingo zeniola. Galdetuko diogu sorkuntza prozesu horri buruz Liami, eta Amaiarekin izandako harreman horren inguruan. So Liam, we would like to know how was the composition process? How did you work together? Like trying to make music for a choreography, or on the other side, how was this process? It was amazing. So when we met in Connemara in last year, we just felt we had a connection, an understanding, creative understanding between the music and the movement, and so it began there. And then when I came here last month, we just continued. Really, there is very little talking. We just Amaya would start warming up, and I might play something, and then I'd
maybe I've got 3 instruments: piano, harp, and a flauta, and so they dictate the changes in the scene in a way. It's very simple, but then within that we develop, we develop, and Amaya's searching for always exploring the possibilities of her body, and then I'm exploring the possibilities of the music, and I feel that we've created something that will allow us to keep exploring all the time, so that people who come and see the show will get a sense of the exploration. It won't be polish. It'll be working. Liamek esan duena da, hasieratik oso zoragarria izan zela, talde lan hau, musika eta mugimendua ulertu egiten zirela, eta konexio berezi bat sortu zela, elkar ezagutu zutenean, eta gero konexio hori garatzen joan dela. Sortze prozesuan Liamek 3 instrumentu erabiltzen ditu, pianoa, harpa eta flauta, eta flauta, eta uzten die instrumentuei erabakitzen nolako izango den prozesu hori, instrumentuek erabakitzen dute. Amaia gorputzarekin egiten duen moduan edo, ez? Hori da. Eta helburua dela ikertzen jarraitzea, esploratzen jarraitzea, eta horrek esan nahi du, lana ez dela izango inoiz amaiera produktu bat, ez? Xehetutako edo txukundutako produktu bat beti egongo dela aldaketa prozesuan, bizirik baitago. Eta oso erraz, ulertu dutela elkar bien artean, eta hori oso goza polita da. So, Liam, maybe you can play something for us. Sure. We are sound checking the piano and the voice, so I think it will sound good. Yeah. Okay. Bigarren kafean gauzabek asko gustatzen zaizkigu, eta Amaia Lizaranek esan zigun aizu, lehengon Liamek pasazan eta piano ikusizun, eta noski baietz pianoa jodezala, guretzat, mesedez. Goiuri kamera martxan daukagu, segundu bat, zueke, wait a minute, perfect, grabatzen ari da? Orain bai. So, yeah.
Valentine, Rashida, sergareg agus chanig mendo chanig Eskerrik asko, Liam. Ni esker. Wow. Ze momentua, Ze momentua, Enaiz harritzen Amaiak berehala konektatzea, ez da? Ez zaizu orain ere dantzatzeko basartu? Esan duzu lehenengo aldian entzun zenuen ezin izan zenuela begira, gomaizik eta mugimendura joan zinela. Orain ez?
Pixkat. Bai, eta nik Amaiari galdetu nahiko nioke, esan dezu, arnasketaren kontu horrekin hasi zinela, Amaia berri bat aurkitzeko edo ea zez berdintasun egintzen ezakeen, ez? Aurreko lanekin alderatuta, aurkitu altzenuen mugimendu ezberdin bat edo zerbait berria, zugan? Nik uste gorputz bigunagoa aurkitu detela, efizienteagoa, eta bai, lortu dudala, ez mugimendu ez simpleagoa, baino benetazkoagoa edo floritura gutxikin, ez dakit nola esan. Bai, uste dut ulertzen dudala. Bai. Bueno, oraindik berreskuratu nahian gabiltza, We are like, nola da hitza? Trying to recover, no. Yeah, On Cloud 9. On Cloud 9. Let's go drinking. Oh. That always works. It's been a hard week for me in that sense, yeah. Aste gogorra izaten ari da zentzu horretan, bai. Bai, Ianek proposatu delako edatea eta pote batzuk hori barkatu hartzea, bai. Hori da. Eta, bai, bueno, aizu, akasore hori ere bai. Bueno, Amaia, 50 minutuko lana da, dantza garaikideat Irlandar folk musika edo batzen dituena. Iraupen aldetik ere, pieza luzea da, akaso aurrekoa bezala, Mar izeneko ura. Baina ez dakit, iraupen apostu horretan, pentsatzen faktore ezberdina da dela, batetik, bueno, eszenaratzea, antzoki batera sartzea, taldi berean, kontatu nahi den horrek ere akaso iraupen bat behar duela, ez? Arnasketa horretan ikuslegoak bat egiteko, edo zerkera mantzaitu, bueno, berriro ere pieza luze bat izan behar hortara edo. Ba, behi da, nire buruan etzeon pieza berri bat egitea. Baina, bueno, lehen esan bezala, hain konexio polita bilatu nuen Irlandan, esan nuela, momentua hau da pieza berria sortzeko. Baina, 50 minutuena, lehenengo momentutik jakin, buruan neukan 50 minutuko pieza batin nahi nula, alde batetikan. Nik ikusle bezala dantza pieza bat ikusten naizen, juten naizenen, irutzi zaitelako ordu bete dela guai. Ordu betetik pasatzen balin bazea izan behar da larreletxe. Publikoa harrapatzeko. Eta 50 minutu solo bat izan da, baita, 55 ordu beteko tarte hortan, nik uste iraupena hon bat dela publikoa ez aspertzeko eta harrapatuta aukitzeko, eta orduan, historio guztia iraupenana hoi da, Ez baina, ondo. Intentsitate aldetik ere irakurri dugu, dosierrean, hausten doala, badagoela momentu pixkate gogorragoetan, momentu intensoagoetan, eta beste batzutan askoz lasaiago eta gora bera hortan edo mantentzen doala, arima, ez? Hori ere, pentsatzen da arrazoi berari begira, ez? Bueno, pixkate ikuslearen entrega hori bilatzeko edo, ez? Bai, egia da pieza arnasketarekin hasi eta bukatzen dela, eta ibilbide hortan tekstura desberdinak daude. Egia da, ni arimarekin kontatu nahi nuena, edo utzi nahi nuen arima hori, zala, azkenean, zerbait bukatu ostean gelditzen den magia hori edo energia hori eszenatokira eramatea. Orduan, magia hori lortzeko, azkenean da, bizitzan ibilbide bat, fase desberdinak daude, baina azkenean ez norbait juten denean uzten duen utxune hori edo arima hori, ez? Bai. Arima hori. Nik horri buruz pixka galetu nahi nuzuko izenburuari buruz. Aipatu zenigun azkeneko zemen izan zinenean hitz bakarreko izenburua gustuko zenituela, ez? Edo hortan hemen ere ikusten dugu, arima, hitz bakarra. Oso argi zenuen, hori zela izan bartzuen izenburua? Beda, ni izenekin pixkat desastre naiz. Ze jakingo dezu, beti dosierrak eta idatzizko lan guzti hori pieza sortu baino, igual bi urte lehenago iten dituzu. Orduan, hain zaila ite zait, piezari izena jartzea, pieza hain baino lehen, azkenean, bien arteko konexioa gati izaten, hor harima da, bien arteko harima da, baino azkenean ez hain premeditatua izan izena. Egia da, hain sinisten detela harima izan behartzula izen hori, baino batzutan pentsatzen, ondo dengo izena jartzea pieza bukatu ondoren, ez?
Baina, bueno, badakigu nola dijoan gauzak, eta, karo, ni, imaginatu, bi astelenago deziditzen detela arima dituko dala, baina berandu izango zan, ez? Baina, bueno, holaxe sortu zan. Trago bat har dezagun. Entzuten ari zareten aldia da arpa jotzen, eta orain esan duenarekin ez da gitarpa jotzen ari den, oserio ari den, baina hor hartu du itzultzaia eta mugikorrarekin xorro erakutsi du Amaiari, baiestatzeko itzulpena zuzena zen, Amaiak horrela egin dio erriparrezka bai, eta hortxe bota digu. Akaso gero esan da bezala. Bueno, entzun eta ikusi ditugun bi bideoek eta Nauskiren sorkuntza edo dira. Esan beharra dagolako, sortzailearen ze hori. Baina parte hartze gehiago ere izan dituzu. Bueno, aipatu behar dugu Eusko Jaurlaritzako kultura saiaren laguntza, Donostia kulturarena, Egiako kulturetxearena, dantzagunearena, eta baita, bueno, espazio eszenikoan eta jantzitegian, jantzitegian Xabier Mujikaren eta espazio eszenikoan, Maria Romero Laspiurren elkarlana, eta parte hartze izan duzula, eta Maria Romero Laspiur etxiontako lagun kolaboratzaile, eta gaina ostegunetako gure kolaboratzaile da, beraz gaur egun oso aproposa zen, berari San Sebastian eguna pixka bat eteteko, eta minutu batzuk lapurtzeko. Maria Romero Laspiur, arratsaldeon. Kaixo, zemoduz. Gu ondo eta zu? Entzuten? Bai. Vale, ondo. San Sebastianik bada Donostian gaur edo ez da? Bueno, erdipurdi, baina bai, zehose espatzen bagabi. Xe, badago. Bai. Guke, elkarlan honen zantzurik edo bagenuen, jakin ere bagenekien Maria eta Amaiaren arteko arma bazegoela, Amaia inoiz ikusi dugu Maria Romero Laspiurren belarritakoekin, baita gaur ere, hor txekarritu txintxo, gainera, oiek kolekzio berrikoa dira. Bai. Osondo. Baina lehengoan, Maria joan zena esan zigun, utziko dut hemen tela puxkatxo bat eta Amaia pasako da hau jasotzera irratitik, bale, hortxo utziko du sartzeko entrevistan ariko gara, uste dut Estikurielekin ari ginela orduan, eta jaso zuen, eta bagenekin hor zerbait bazela, baina ezkenekien askoz gehiago, eta kontatu beharko diguzu, Laspiur, ze ari den gertatzen, eta nolako izango den arimaren espazio eszeniko hori? Ondiokan montatzeko dago, baina niretako izan da lehenengo aldia eszenografia bat itzen, eta, reto bat bai, oso guai egon da bai lan egitea hontan, ze niretako zerbait berria izan da, eta Amaiak eman dezan aukera hau, niretako aukera oso berezia izan da. Eta dana izan zen, zinintzalako belarritakoak egiten, barimaren argazkiak edo promoziorako, eta gero hortikan ideia izan zen, segaitik eszenografia ez, eta segaitik ez da usartzen horrelako zerbait egiten, belarritako egin zer ikusia dakana, eta, hortxan gabiz, eta urrengo astean izango da bizkate montajea eta lana, baina nik uste, bai geratuko dela. Zemuz dabil sortzailea orain arte ematen ari zareten pausoekin, Amaia, nola ikusten duzu eszena sormen hori, nontzaudet, ze puntutan? Zeskatu diozu, zerez, nolako izan dolermena? Egunero aldatzen, gugea. Bai, 10.000 buelta eman ditugu, Eta orain dikan seguro besta 10.000 emango dizkiogula. Eta azkenian hasierako ideiatik, zelan, evoluzionatzen jundan, eta zelan aldatu da bizkate ideia, interesgarria izan da, ala eta guzti bai, beti bueltatzen gara nik uste dute puntu antzerako era, nahiz eta ideia bizkate eraldatu, antzekoa da, hasierako ideia, eta gaur egun dakagun ideia edo kontzeptua. Forma desberdinekin, baina kontzeptuan ikuste dut hor mantentzen dela, Amaiak esan dut. Bai, eta esan nahi nuen gauza bat, Mariarekin gertatu zaitela, eta baita Xabier Mujikarekin, jantziekin, eta izan dituten kolaboratzaile guztiekin, azkenean biga eszenatokian, baina atzetikan jende pilo bat dago, eta disfrutatu dut pilo bat, ze denei, konfiantza guztia dakat ekipo guztian, eta
eta askatasuna utzi diet nahi zuten, konfiantza dakat eta bakit danak lana ondengo dutela pasio guztia jarrita eta konfiantza hori hola irekia uztea ez esan gabe, hau nahi dut, eta hauin da izugarrian etzat. Maria, den ezin diguzu kontatu, baina aurrekoan hemen estudioan elkar banatu zenuten oial hori noski ikusi genuen, eta gainera hor badago zor bat. Bigarren kafeak egin zuen mezulari lana, eta zor hori ordaintzeko nahi dugu jakin zerbait behintzat. Ze eunetan, o ze materialetan, edo nondik joango da, zerbait kontatu guzu? Bai, hori, azkenean hori, buelta pila bat eman ditugu, ideia pila bat eraldatu ditugu, azkenean bai, presupuestoak eskatzen eta holan, bai zizka borobiltzeko, aukerak eta aldatu ditugu materialak, eta azkenean, erabiliko dugun oiala da, oial bat, kotoizkoa eta kanbaz bat, kuadroetan edo lienzoetan erabiltzen diren kotoien lantzeko zerbait, basea izango dela, gero horrekin sortuko den paisai antzeko bat modelatzeko. Horrelako zerbait. Hori esplika baletu ez. Baina, hori izango da bizkate kontzeptua. Ondo dago, Amaia gehiagi urduritu horretik, zeden denara ez dugu kontatuko. Ez. Baina, ez dakit imaginatzen da zuten, negala eta guztiz ni kontatu holan. Zertxo bait, behintzate, lenguan zatitxori ikusi genuelako, eta ipatuz, eunaren itxura imagina ezaket hortik aurrera, oso gutxi horregatik, otsailaren bostean, gaztezenan deskubritzeko aukera izango dugu, baina Amaia ez da itzordu bakarra izango, dagoeneko otsailean zehar Sopela, Durango, Lasarte, Basauri, Arrasate, eta ondoren uste dut salto apirilera egiten duzuela, Tolosan, Eibarren, Lezon, Zarautzen, Gasteizen, Maiatzean Gasteizen, Berrizen, 10 bat dagoeneko itxita badituzue, beraz, buelta batzuk emango dituzue. Bai, lehenengo aldia da, gaina hau gertatzen zaiguna, normalean pieza estrenatu eta gelditzea hor ze gertatzen den piezarekin, eta askotan piezak hiliten dira, dantza piezak estrenoak eta gero asko hiliten dira, eta jakitea piezak ibilbide bat izango dula, kriston zortea da, eta badakigulako ere, azkenen emanaldiekin pieza azingo dela. Maria Romero Laspiur, ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, badakigu, San Sebastian pixkat badagoela hortik, eta jakin badakigu datorren astean bazatu zela gu gana, hain zuzen ere estenografien inguruan aritzera, hauen inguruko sormenaren inguruan aritzera, beraz, aste bete barru ikusiko dugu elkar, eta kontatuko dizkiguzu, sekretutxo gehiago zure lanaren inguruan, edo beste artisten lanen inguruan ere? Hori da. Urrengo azpian ningo berba berriro eta kontako ez du pizka gehiago eszenegrafiatzat eta kontako ez du pizka gehiago. Gaur Amaiak bukatuko ez du kontatzen eta ni urrengo azpian jongo nahi eta ningo berba. Maria Romero Laspiur, mila esker datorren astera arte. Eskerrik asko. Aio. Ondo pasa. Eta guk poliki Amaia eta Liam ere agurtu behar ditugu. Otsailaren bostean izango da estrenu hori, oraindik zerbait lotzeko geratuko da, hortxe zabiltzate, 15 egun aurretik, dena bere puntuan jartzeko eta xehetasun guztiak zaintzeko, ez Amaia? Espero dut. Azkenan, beti iristen gea estrenotara, iritsi behar gea, así que iritsiko gea. Ea joateko aukera dugun, fitxat baneukan. Baina hor daude kaldereroak, inudet hartzaiak, ospatuko dira jaiak ezakigu. Santageda ere egun hortan da, ez da? Santageda egunean. Baina kantatu bezperan egiten da. Beraz, bostean egin behar ondirik ez dauka inorrek. Donostian kaldereroak ospatzen dira. Donostian, bostean dira kaldereroak? Larun batean. Otsaileko lehenengo larun batean. Eta igandean inudet hartzaiak. Horten auskalo. Baina ala ere. Baina beti festan pentsatzen, Ez, nik pentsatzen nuen bertaratzea, eta esan nahi, akaso. Baina saiatuko gara. 7 izango da? 7:30. 7:30. 7:30 Gaztezenan, otsailaren 5 Arima. Kakapila, benetan, plazer bat, eskerrik asko gaur gurera etortzeagatik, eskerrik asko Liam pianoa jotzeagatik, eta zure musika gurera ekartzeagatik, benetan. Eskerrik asko. Eta ondo badaritzozue, Liamen abesti batekin agurtuko dugu tartetxo hau. Baduzu Amaia baten batola berezikin nahi duzuna, edo neoneko aukeratuko dut? Zuk aukeratu, aukeratu. Nola lanean gabiltzan, Workson kantu ona iruditu zait.
gozatu Workson honekin, Liam O'Malleyren kantu honekin, eta gu segituan garazuekin, gonbidatu gehiagorekin, kimuak buruz hitz egin behar dugu, eneko Gildator gurera ere gaur, hemen izar plantela ostegun hau aurrera ateratzeko. Izan ondo, Amaia eta Liam, agur. Eskerrik asko. On the line. I've been working and working, but I still get so terribly far.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Batzuen ustez, pertsona bat ezagutzeko ez dago haren hozkailua miatzea bezalakorik. Bertan islatzen omen da gure izate desmakilatua. Dena esatera, hozkailuaren lekuan askotariko elementuak txertatuz sumatzen da sasi filosofia. Jolas horretan sartuta, basoa eremu pertinentea da. Are gehiago, orainaz beste hitz egiten digu iraganaz. Irakurtzen jakitean dago koxka eta guk aurkitu dugu hizkuntza menperatzen duenik. Gurean da Josu Narbarte ikerlaria, Eneko dela Morekin batera, Aiako herrietako ondarea ikertzen ibili dena. Ondare izendatzeko moduan daudenak, han eta hemen ekinean dabiltzan herri mugimenduak. Xalba Ramirez dugu arduradun batzuen zein besteen berri gurera ekartzeko, eta honako honetan, Sator Alaietako Mikel Alvarez ekarreko digu uinetara. Eta jakina pare bat pilulatxo ere izango ditu gaurko saioak. Ala egokitu eta Danele Sarriugarte eta Ainhoa Gutierrez del Pozo hurbildu zaizkigu irakurgai zein zine gomendioekin, eskatu orduko eta ordurako. Hemen da hemen denez, gelditu makinak saioaren 14. atala. Jada entzun gai duzue, gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Arratsaleko 5 eta 3 minutu eta guk hemen jarraitzen dugu zuzenean Naiz Irratiaren sintonian, bigarren kafean Makonaken ez eman hautatzeko kantu honekin egingo dugu bigarren ordu honen bidearen hasiera, edo? Grazia Gustora bizi naiz ni lerro finta gazi gozo honetan Gustora bizi naiz ni Aipatu dizuegu sarreran, Federico Fellini eta David Lynch gaurko egunez jaio zirela, gaurko egunez hiltzela Audrey Hepburn, ondorio ez da genezake urtarriaren 20 donostiar batentzat, donostiaguna izateaz gain, izan daitekela zinearentzat ere oso egun garrantzitsua, eta gure horrengo gonbidatuak uste dut bi pasioiek elkarbanatzen dituela, bata donostiartasuna eta festa eta ez da gitorta zerbait gozatzeko aukera izango tezuen azken orduetan eta bestetik noski zinemarekiko pasioa. Inigo Aranburu aktorea telefonoaren bestaldean dugu. Inigo, arratsaldeon. Gaixo, arratsaldeon, Inigo. Bueno, ongitorri bigarren kafera lehenengo aldia denez aurkezpenak ere egingo ditugu, Goiuri Ezeiz Arandi alde batean. Oiana Maritoren agen bestian. Gaixo, Inigo. Baiana. Eta telefonaren bestan esan da bezala Inigo Aranburu, hain zuzen ere, aipatu nahi genizuelako bihar tabakaleran, Kimuak 2021 edizioko film laburren proiekzioak izango direla. Bertan, batzuk gurentzulentzat ezagunak izango direnak esaterako Lur Olaizolarekin Zerua Bluri buruz aritu ginen, Aitor Oñederrarekin ere, aztertu genuen Urazpian Lore, Iker Maguregi ere gurean izan genuen Trumoiaken inguruan aritzeko. Bestelakoak ere izango dira, Mikel Gurrearen Eltzear, mendiken aste gutxitara izango da Gurrea gurean ere, Laida Lertxundiren Inner Outer Space izango da ikusgai bihar, Azaletik Azalera, Mel Arrantzena ere, eta beste bi izen. Berak baleki Aitor Gametxoren lana, non?
Inigo Aranburu aktore lanetan den, eta Inigo Aranburuk berak zuzendutako Resonantzias. Beraz, ez dakit, biharko egunera Inigo osasunez eta indarrez iritsi beharko duzu Donostiako festak alde batera utzita, ze baduzuan gozatzeko nahiko aitzaki eta bi lan kutxun ikustarazteko eta gozatzeko aukera, ez? Bai, bueno, esan berra dizut, festa bukatu da lanetzako. Atzo gauean irten nintzen, gaur ere poteo bat egin den lagunekin, eta guain sofan botatan egon, siesta botatzen. Gaurko zuzte bukatu da, gero bueltatxoren bat emango dut, baina, bukatu dut. Eta esan berra dizut ere, bihar Tabakaleran dala, baina gaur Artiunen, Gasteizen, eta larun batean Arte Ederren Museoan, Bilbon. Beraz, ostegun ostirale eta larun bat, Gasteiz, Donostia eta Bilbon. Hori da. Artiun, Tabakalera eta Arte Ederren Museoan. Hori da, bai. Beraz, Euskal Herriko txoko askotara behintzat aukera, 8 lanak ikusteko, eta batzuk behintzat ikusteko aukera izan dugu, eta benetan maila handiko lanak dira, baina Inigo zurekin aztertu nahi ditugu. Lehenik eta behin, zuk zuzendutako lan hori, Resonantzias. Oso lan intimoa, oso lan berezia, ez dakit zenbat konta daiteken film laburren inguruan beti ere zuzendariak tentu zibil behar du zenbat kontatzen duen, baina behintzat entzulea gonbidatzeko edo noraino azter daiteke edo noraino konta daiteke Resonantzia saun ondi nora duen? Bueno, agian gaizki egiten dut, baina nik normalean dena kontatzen dut, ez kontatuko dizuet labur osoa. Laburra, baita ere esan nahi dut, nik ez du ala inoiz zuzentzeko intentzurik, ez dut izan inoiz, baina bain dela 2 urte nire ama egin zan, eta oiaz, hor barrun neuzkan emozioak nola baita ateatzeko beharra sentitu nun, eta, egun baten zerbait gertatu zitzaidan, eta ikusi nun modua nola ateratzeko, ez. Eta hori, niri gertatutakoa nola bait, pixkat, fikzionatu nun, edo idoi baten jarri nun, eta hori grabatu nun. Eta hor txiku... 4 minutu tardiko labur motz bat da, eta hori, ez da narratiboa, poetikoa, eta, nire emozioak nola kudeatu edo zer egin nun beraiekin, Ikusten zaitugu, eta orain ikus daiteke gure streaming bitartez jarraitzen gaituztenek, zu zeu leiho baten ondoan, grabazio batzuk mugikorrean jarri eta hoiek entzunez, eta horrek sortzen duen resonantziaren inguruan edo ari zara urri batean, ez? Batez ere nahi hori, asko maite duzun pertsona batek aldi egiten duenean, horri hartzen den utxunea hitz egiten dut batez ere, ez? Nire amailtzenean, nire amaren etxea bueltatzea, niretzako oso horra zan, etxea bueltatzen nintzen, eta horri hartzen nintzen pixkat. Erdi txoratuta, ez nekin, eta orduan sensazio hori niretzako oso potente izan zan, ez? Amaren etxea utxik ikustea oso fuerte izan zan niretzat. Aurreratu Diego entzulei eta zuri ere esan dizugu, topatuko dugu aukera bat lasaiago aritzeko, gurekin kafetxo bat hartu eta luze eta zabal aritzeko zure jardunaren inguruan eta azken urte hauetan egindako hainbat lanen inguruan, baina gaur zertzela batzuk eman nahi genituen eta kimuakek Artiumen Tabakaleran eta bihar Arte Ederren, bihar Tabakaleran eta etzi Arte Ederren museoan izango dituen erakustaldi horietan, beste lan hau ere oraintxe ikusten ari garen hau izango du erakusgai. Hain zuzen ere, berak baleki. Bertan aktore lanetan izan zara hori da zure espazio naturalagoa, eta esan dezakegu hemen ere, korto, ez da egit esperimentala, laburmetrai esperimentala den hitza, baina egia da estetikoki kromarekin eta jolasean, eta personaje horrela xelebre xamar batekin, zabiltzala hor elkarlanean, ez da? Baina ez da experimentala. Aitor Gametxok beti lan experimentalagoak egin izan ditu, baina orain godan zartu da fikzioan, tal cual, eta, oso lan polita atera zaio nire ustez, bai. Baina ez da hain experimentala zentortan, ez? Kroma bai badakagu, eta, irudi politak lortu dira horrekin, baina, nahiko fikzio normala, entre comillas, da, baina realitatearen ardura hartzea. Hori ez du, edo nork egiten.
Ba, aipatu bezala, lan hauek eta beste enbeste izango dira ikusgai, azaletik azalera, aipatu berri dugun berak baleki, Eltzear, Inner Outer Space, Resonantzias, Inigo Aranburu berak zuzendua, Trumoiak, Urazpian Lore eta Zerua Blue. Plan ederra, esango nuke, film laburren iraupenak ikusita, bi ordu inguruko ikustaldia badagoela, film luze bat ikustera joaten zaretenaren antzekoa, baina, 8 film laburretan banatuta, eta benetan oso estilo ezberdinak, askoz introspektiboak batzuk, animaziotik beste batzuk, denetarik ikusgai, beraz, aipatuko dugu berriro, Kimuak 2021ko laburmetrai sorta hau, aukera hau ikusgai izango duzuela, gaur Artiumen, bihar Tabakaleran, Artiumen Gasteizen, Tabakaleran Donostian, eta Bilboko Arte Ederren Museoan, larun batean. Inigo Aranburu, esan da bezala, tartetxo hartu nahi genuen zurekin, Kimuaken film labur hauen proiektzio hauen berri emateko, baina berandu baino lehen botako dizugu amua, gurera etorri, kafea lasai hartu, eta egindako lan askoren inguruan sakonago solasteko. Gozo guztara, ponituenena. Duderi gabe. Aizu, Donostiako festari zerbait gozatzeko geratuko bazaio siestaren ostean ondo goza dezazula, eta bestela bihar Tabakaleran gozatu publikoaren goxotasunarekin aurkeztuko dituen lan horiekin. Oso, mila esker. Eskerrik asko Inigo, izan ondo. Vale, Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Larun batero, 9:00 musika efemerideak errepasatzeko, entzun gramofonoa. Naiz irratian. Naiz irratia. Estallidos du izena Jule Goikoetxea filosofo politiko, idazle eta irakasleak Albert Nogera, jurista eta politologo kataluniarrarekin batera osatu duen azken lanak. Zehatzago esan da, estallidos, revueltas, klase, identidad, y cambio politiko, leherketak, matxinadak, klase, identitatea eta aldaketa politikoa. Denok ezagutzen ditugun azken urteetako estandak dauzkagu Europan bertan, estatu Espainiarra izanik adibidetako bat, baina baita ere Frantziar estatua, bai jaka horiak, bai geto hoietan, Lavallie izeneko, auzo getitizatu hoietan egondako estanda desberdinak azken hamarkadan ere, azken 15 urteetan, eta gero bestetik dauzkagu munduan ikusi genituen, Tuneseko estanda desberdinak, Turkia ere egondakoak, Egipton eta Libian, orain dela pixka gehitxo, baina ez horren beste, eta gero bestetik esan moduan dauzkagu Latinoamerikan, azken aldian eman direnak, 20. mendeko eskaera askorekin datoz estanda horiek, baina badaude estanda horietan ere berriak, guztiz berriak diren, eztabaidak eta antolakuntza eta esperientzia prozesuak, ezta? Eta orduan, pixkat liburuan nahi izan deguna da aztertu alde batetikan zergatik ematen diren estanda guzti hauek, zer daukaten horien artean, zer da bereizgarria, zer daukaten amankomunean eta zerk ezberdintzen dituen. Estandak amankomunean dutena zer da, bat dala populazioak egiten ditue populazioak bide legitimo edo kanal legitimoetatik eta aurreikusitako, beraz, kanal legitimo hoietatik egiten dituen mobilizazio eta eskakizunak. Bai? Alegia sistemak jodezagun jartzen ditu adibidez, parlamentuak eta jartzen ditu alderdi politikoak, suposatzen da, ordezkarien bidez, herritarren eskaerak eta abar, ailegatzeko, parlamentuetara eta hortikan legeak egin alizateko eta hortikan gobernura pasa alizateko. Guzti hori krisian dagoen heinean, beste hainbat elementurekin, ze gertatzen da, jende asko ez duela ja, tradizionalki izan duen bidea, bere eskaerak mai gainean jartzeko. Esan moduan alde batetikan deslegitimazio batengatik noski zerikusia duena ere impotentzia batekin, alegia alderdien eta antolakuntza tradizionalen impotentzia batekin. Ez da, orduan ikusten dugu nola, orain arte jende asko sistemaren barrutik egiten zituen eskaera horiek, orain sistema horren kanpotik.
adibidez herri indigenak ez dute izan ordezkaritza formalik, ez dira izan sistemaren parte, eta beraz, beraien politikan parte hartzeko era beti izan dira estandar. Orain ikusten duguna da, bat egiten dutela, bai kanpoan egon direnak orain arte, bai barruan egon direnak, kanalik edo biderik gabe geratu diren hoien, bateratze bat. Bateratze bat, ez du esan nahi estanda guztiak berdina direla, baina bai esan nahi da, kaleetan aurkitzen dituzula bai alde batetikan indigenak eta tradizionalki ahotsik izan ez duten hoiek, adibidez afroamerikarrak ere estatu batuetan, gehi orain arte bideak bazituztenak eta orain dela ja, hamarkada bat, bi hamarkada, bide hoiek gabe geratzen ari diren hoiek, ezta? Eta orduan hor, ikusten dugu, betiko baztertuak, gehi, berriro ere, ez? Parte edo askotan klase ertain hori deitu izan dena, ez? Azkenean langile klasearen parte bat den hori, ere kaleak hartzen berriro ere bere orain arteko elementuak edo mekanismoak protesta egiteko funtzionatzen ez dute. Manifestazio bat egoteak ez du esan nahi estanda bat dagoenik, hor diferentziak ere egiten ditugu eta baita ere ezberdintzen dugu iraultzatik, ez zer dan estanda bat, zer dan matxinada bat, zer dan iraultza, eta beraz, hor berriro ere protesta egiteko forma desberdina daude, baina bai ikusten duguna da haserre oso zabaldua eta zer ikusia daukana pobreziaren zabalkuntzarekin, miseriaren zabalkuntzarekin eta esango genuke neoliberalismo patriarkal eta kolonialaren gobernatzeko mekanismo hoiekin zer ikusia duena. Informazioaren aria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Osteguna da, arte eszenikoen eguna da, dantza giroan egingo dugu, gaur urtarriaren 20aren biderik luzena, baina dantza zaratago antzerkia ere, aztertuko dugu, datorren dazen egunetara begira, ze hoianak plan mordoa dakartza, eta hoien artean batzuk beharrezkoak, ikusi beharrezkoak, ezagite asteburu honetan entzule, baina momenturen batean hartu beharko duzue tartea gozatzeko izan dantzaz edo antzerkiaz. Esaterako, bihar ostirala urtarrieko 21, dagoeneko agenda bete-beteta. Bete-beteta. Ez dokero, antzeslana ikusgai egongo da, Gernika Lumoko Liceo Antzokian egia esan, badaramate denbora ikuskizunarekin, beraz, agian ikusi ez badugu, ikusi beharreko lan horietako bada. Beste bat, gu primer, Tolosan, Leidorren atxaldeko 8:30, eta Erandioko Josu Muru eta Kulturgenean larun batean berriz. Aspaldi ez zuten lan hau berriz ere eskaini, eta bertan Nerea Gorriti, Ramon Agirre eta Ignacio Tolosa daude aktoreranetan, eta ilargira iritsi ziren lehendabizikoak, euskaldunak izan omen ziren. Aizun ere, agorritik zen morro. Zaurreko antzeslan baten ikusi nun juntzala, izar baten bila. Guain, ilargira, nik nire agorritik izan nahi du. Nire agorritik nengoen ikusi genuen, trikitixa, ukelelea, kajoia, musikari lanetan. Bai. Duen ikusi zenuten? Lur. Ikusi daukat. Keparrastirena. Hori da. Eta Erika Laizola. Hori da. Mikel Askurain eta Keparra. Hori da. Zeharro jarrian, ikusita aukat eta uste zuen hemen harrapatu nahi genula, oze? Ez daukagu zarantzarik, ez, bueno. Indet goixotasunetik ere oso goxoa irutu zitzaion lana. Erika gurean izan genuenean lurren inguruan edaitu ginen. Garai hartan ari ziren. Eta oso lan goxoa, uste dut bi emanaldi geratzen zaizkiela esan ziaten. Bakarrik? Ziburun bat eta beste Euskal Herritik kanpo esango nuke. Ez dakit, erderazko bertxorik duran horrek. Bai, eta izena ez dakit, azkenan Aleixo Tezan gaztelerazko bertxoan. Bai, ez? Bai. Baina plan gehiago ditugu, bai. Bai, eta oiurik ez dakit ona hau nahiko duen, baina lubakin lainotxua gerra batera kaso ez duzu joan nahiko, baina bueno, akaso ez? Lubakia gerra batean kokatzen da. Andoaingo Basteron eskiniko dute bihar ostirala, atxaldeko 8:00 eta larun batean berriz, Igorreko Lasarte Aretoan. Joan den astean estreinaldia izan zuten Zubaitz eta Iker, lehendakari gaia ikuskizunarekin, Ordizin arituko dira bihar atxaldeko 8:30 eta igandean berriz Lezon, Gezalan atxaldeko 8:00. Eta hau bai estreinaldia, sex berdinak.
Bihar ostirala, Arrigorriagako Euskaldun berria erakusketa aretoan atxaldeko 7:00. Zuzendaria Mireia Gabilondo eta aktore lanetan Aitziber Garmendia eta Telmo Irureta. Eta lan berezia izango da. Segurazki antzoki edo ohiko antzokietan ez da eskeniko, adibidez hau ez dugu normalean aipatu erakusketa aretoa, eta ikusleak gurpildun aulkietan egongo dira. Eta... Bueno, igogailu batean duela denbora bat topo egin zuten 2 pertsonen arteko elkarrizketa bat aterako da, maitasuna, sexua, bakardadea, aurre iritzia, gai horiek guztiak izango dituzte hor maila gainean, eta elbarritasunak dituzten pertsonak, eta bueno, hausnarketarako emango du, ziur, eta lan interesgarria izango da, eta batez ere bizitzekua. Eta dantza ikuskizun bat, Fuego, Iruñako baluarten atxaldeko 8:00 bihar ostirala. Antonio Gades eta Carlos Saurak lehendabizi pelikula egiteko ohitura zuten eta hortik gero baleta sortzen zuten, eta hau beraien azken elkarlana izan zen, 2014 urte arte, Espainian estrenatu etzen lana, eta kasu honetan Manuel Fallaren Amodio Sorgina, edo El Amor Brujoren bertsio eszeniko bat da, eta oholtzan musikariak egongo dira, eta zuloan edo guk foso edo bezala ezagutzen dugun horretan, Nafarroako Orkestra Sinfonikoa egongo da. I give him all my love. Larunbata dantzarako. Bueno, aipatu ditugu larunbateko antzerki batzuk ere. Hoixe, eta dantza pixkat Amoria eta Dolorerekin. Kresala dantza taldea, hemen izan genuen Faust. Justo iazko, gure azken gomidatu izan zen, ez? Zu etxean zinen? Bai. Ai, gaixoa. Bai, zer raroa izan zen. Bueno, baino, atela genuen hori ere. Bai, politxe juntzen. Ui, kablia. Eta Azkoitiko Baztartxo udalaretoan izango da, atxaldeko 7:00 larun batean, Amoria eta Dolore. Eta iganderako planak, ze badaki entzulen artean badirela. Igandeetan etxean geratzea gustoko ez dutenak, eta hortxe biltzen dira eroak bezala, planen bat egin beharko dugu, igande arratsaldean eta bai zinea aukera bada, baina, bueno, zinea baino gertuagore ikus daitezke gauzak. Bai, atzerrian Lurra Garratz, Irurtzunen egongo dira, kulturetxean, ordua zehaztek ez zeukaten, zuaitzak landatzen zituen gizona, Barakaldoko antzokian 6:00, Iruñara joango gara Tribiz baserri galdue ikusteko aukera dugu bertan igandean 7:00, Kondestablen, Zibiboxen, Tarara, joan den astean estreinatu zuen ikak lan hau, eta Aretxabaletan egongo dira, Zaraia aretoan 7:00 hauek ere, Amua, Nafarrora, Iruritako herriko gelan 7:00, Ikimilikiliklik, lan hau aspaldi ere aipatzen ezkenuen, Mari de Jonena da, zea maskarekin eta egiten dute, Urnietako Saroben atxaldeko 5:00, eta Agur eta Dolore, Jodioko Aiaralde Ekintza Faktorian atxaldeko 6:00, eta aktore lanetan Iraia Elias eta Miren Gaztainaga aspaldi egin zuten lan hau, eta lanak Bilboko Pabellon 6 aretoak emandako Kriseilu saria irabazi zuen. Eta ez dakit aspaldi komentatu izan ote dugun, edo ez dakit geldirik egon ote diren, nik sentsazio hori daukat, eta berriz ere lan honekin hasiko dira segurazki. Bueno, Mirenek segurako bira auki du maitasunaren itxirarekin, agian biak ezin zituen Bai, behar bezala uztartu da. Eta Iraia ere oraintxe metro kuadrokarekin aritu da, lan batean, eta ziurraski barain berriz ere akaso datak elkartu dira. Eta dantza pixka bat Beltxargaren lakua, Royal Russian Balletena bira. Ursalen daukazu igandean 7:00. Abertzarera gatzean. Eta amaitzeko badugu beste azken. Abrazo. Getxoko musike barrin, atxaldeko 7:00. Eta hau behin esan genuen uste dut, buztinaren bidez elkar zizelkatuz eraikitzen diren gorpuak ikusiko ditugu, eta keinu bakoitzak guregan uzten duen aztarna, eta aztarna hoien inguruko hausnarketa edo egingo dute. Eta gogoratzen du kartela zela bi gorputz, buztinarekin, eta oso eskultorikoa ematen zuen. Eta nik uste dut gorputza ere hortik erabiliko dutela, baina ikusi marko da jakiteko. Esarka da hori nolakoa den. Ikusi eta sentitu egin beharko da jakiteko, baina guk dagoneko ikus ezakegu gure hurrengo gonbidatua, hemen ondo handako eta eserita, eta Oiana Maritorenak aurkeztuko dizue, segituan. Hope there's someone who'll take care of me when I die. Will I go? Hope there's someone who'll say... Eneko Gil Alberdi, orereta, dantzari eta sortzailea. Dantza eta musikan txiki-txikitatik ibili da.
5 urterekin herriko ereintza dantza taldean hasi zen, eta piano eta solfeoari ere garai beretsuan ekin zion. Harrezkero, mugimendua izan du batez ere ogibide, baina filologia hispanikoa eta piano ikasketak ere egiteko tartea izan du. Euskal Herriko dantza txapelketa askotan parte hartu du, eta saritua izan da urtetan. 2001ean Kukai dantza taldean sartu zen. Bertan ikuskizun ezberdinetan parte hartu du. 1937 gogoaren bide zidorretatik. Oteitzari biraka. Soka. Komunikazioa inkomunikazioa. Gela jauziak. Oskara. Nui hila. Erritu. Dantza garaikidearen munduan gehiago barneratu da azken urteetan, eta horrela, koreografo ezberdinekin lan egiteko aukera izan du. Asier Zabaletaren Ertza konpainiarekin, Bihar jaio nintzen, edo Act of God ikuskizunetan. Ika teatroaren Tombola lanean. Miriam Pérez Cazabonen Mutu lanean. Koldo Arostegirekin, eta beste askorekin. Koreografo bezala ere lan ezberdina sortu ditu, bai beretzat, elkarlanean, edo eta beste zuzendari batzuentzat ere. Honen adibide, Ika eta bere zuzendari Agurtzan Intxaurragarekin egindako Gazte ikuskizuna. Ana Krusa konpainiaren sortzaileetako bat ere izan zen Noemi Viana, Inigo Ortega eta Jon Estalarekin batera, 2011an, eta Tempus I, In situ edo duo lanak sortu zituzten. Bere bakarkako lanak ere sortu ditu. Polonian egonaldia egin zuenean 10 minutuko bakarlan bat sortzen aritu zen, eta momentu honetan ikerketa lan batean dabil, Fuck You Bertin, hortxe murgilduta, eta joan den astean estreinatutako Heresia lanean ere buru belarri dabil. Aurresku txapelketetan jasotakoak ez dira bere sari bakarrak izan. Bere dantzari bilbidean beste hainbat ere jaso baititu. Madrilgo dantza lehiaketan Estatu Batuetara joateko aukera irabazi zuen Bihar jaio nintzen lanean dantzari onenaren saria eskuratuta. Eta Max sarietan ere dantzari talde onenaren saria jaso zuen Kukairen Oskara lanagatik. Kontutxo asko ditugu berari galdetzeko. Beraz hementxe dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Eneko Gil Alberdi. Kaixo. Arratsaldeon. Entzuten zara? Bai, baina horregatik nahi. Ego dituzu. Bueno, lehenengo galdera nik botako dizut, Eneko, eta akaso iniz galdera hau egin diogu? Kaso. Behin bideo deiez aspaldian ez aritu ginen Enekorekin. Hasieran, konfinamenduan. Baina ez dakit galdera bota genizun, eta gainera erantzuna gogoratzen ez badugu, berriro egingo dizugu. Kafezalea zara edo ez zara horixe da. Bai, galdetu zeniaten. Galdetu zeniaten? Abia gabatzen da. Bai, kafezalea naiz, bai. Estadistikan oso gainetik gara dagoeneko kafezaleak, bai. Gontzen momentu bat nun usten genuen ez, baina... Eukin nuen garai bat ez, saiatu nintzala uste, baina... Ezin. Goizeko energia hori... Behar duzu oraindik. Bai. Ui, bakar hartzekoa zara goizekoa? Edo bi. Bigarren kafea beti ondo. Aixe. Joan den astean jarri genuen zuen bideotxo bat, Oier Zúñiga, Belen Cruz eta zure agurra, Heresia lana estreinatu behartzen utelako, eta horra joango gara pixka bat. Nolako izan zen estreinaldi hori? Oso hunkigarria izan zen, bai. Hortxe genitu gure urduritasunak, lehenengo aldiz, beti urduritasun horiek, lehenengo aldiz eskaintzen dezunean pieza bat, dauden urduritasun horiek. Nekea ere genuen, azkenean bi aste neko intentxo, azkeneko esprinta urtarrileak 3 edo 15 hortxe gai eguneroz lanean, eta oso hunkigarria izan zen,
Niretzako, baina, bueno, batez ere seguraski oierrentzako oso eukigarri izan zen, nik uste lanak oso ondo funtzionatu duela, eta oso harrera polita izan zuen. Bai. Oiarrekin otxaian izango gara, beraz lan honen inguruan sakonkiago berarekin hitz egingo dugu. Gainera lehen kimuakin hitz egin dugunan Inigo Aranbururekin, bere labur metraia bere ama duela 2 urte hiltzen, Oierrek ere doluaren inguruan hitz egiten du, bere ama duela 5 urte hiltzen. Bai, ama hiltzen duela 5 urte, eta aita uste dut ere 18 urte zitula kantzerrarekin hiltzen. Eta, bueno, bazuen berak, bueno, gogoa, ezagin nola esan, bueno, zalantzan jartzen ditu, askotan, nola gaur egun ze dolu herritu dauden, pertsona, maite dugun pertsona bat joaten darenean, nahikoak ote diran dauden herritu horiek, maite duzun pertsona horri bagur esateko. Eta azkenean, arte disiplina ezberdinak erabiliz, saiatu gara, gure herritu altxo eta gure omenalditxo bat egiten, amei, edo, maite ditugun pertsonei. Azken aldian, dantza ikuskizunetan parte hartzeaz gain, antzerki mundua ere hurbildu zula esango nuke, baina orain pixka bat galetuko izu dantzari buruz, eta gero pasako naiz beste horretara ere. Dantzaren inguruan, nola sortzen duzuzuk pieza bat sortzen duzunean? Nondik datorkizu inspirazio iturri hori edo nondik elikatzen zara? Jo, ze zaila. Akaso ez dago iturri bat, joan den astean ere inspirazioa zaritu ginen, momentua daude, joerak. Nik uste momentuaren arabera, eta pieza bakoitza ere ezberdina dela, ez da? Batzutan, ez dakit, bilaka kolektiboaren zat basaide pieza egin nunean, gutxi gora bera beraiekin hitz egin nuen, eta beraiek eskaini zidaten, unibertso bat, eta horren inguruan, sortzeko. Gazteren kasuan, agurtzan ere bidalitako, ideiak, kasu hortan agurtzanek emandakoak ziren. Orain abilen ikerketa honetan, lehen urtean atalak laborategi bat hasi nintzen, eta ondo funtzionatu, potentziala zuela iruditzaidan, eta azken finean, pixka bat hori maskulinitate toksikoak, eta kasu horretan izan da gehiago, nere bizitzan, izan ditudan esperientzietatikan, jaso dudan mina edo hori, hartu eta horri beste buelta bat eman eta hori salatu edo kritikatu, baina, ez modu gogor batean, baizik, eta uste, modu ezberdin asko daudela inspiratzeko, sortzeko, eta denak oso zilegi direla. Zuk aipatu duzu ikerketa lan hori, eta nik uste dut orain dela momentua, horren inguruan, pixka basakonkiago hitz egitekoa, nik gogoratzen dut ikusten nuen bakoitzen esaten nuen, zer izangote da ez? Zenik hasieran irakurtzen nuen fuck you Bertin, izenburu hori, baina uste dut aurretik ere badagoela hitzezko hitzak mugimenduan. Orduan, pixka bat konta iguzu, zer da? Aipatu duzu zerbait, maskulinitate toksikoa, orain dela gutxi ere elkarrizketa bat egin zizuten berrian, eta horren inguruan sakonkiago egiten duzu, baina zer da zehazki ikerketa hau edo nondika, edo noiz? Esan bezala, atalak dantzazekin hasi nintzen laborategi batean du abia puntua honek. Gogo nintzen beraiekin 3 astez, eta oso esperientzi polita izan zen, potentziala ikusi nion, eta animatu nintzen proiektu horrekin jarraitza, eta aurkeztu nuen Eusko Jaurlaritzara sorkuntza, ikerketa beka berri batzuk atera dituzte, eta hortara aurkeztu nintzen. Hautatua izan zen proiektua, eta oinarrian testuak eta mugimenduak nola elkarbizi diren saiatu naiz ikertzen. Baina testu horietan edo, maskulinitatea, bereziki maskulinitatea dago oinarrian. Baina, beste hainbat gai ere jorratzen ditu, eta azkenean hasiera batean erabilituen Bertin Osborneren elkarrizketa batzuk, elkarrizketa hoien gainean eta elkarrizketa hoien musikalidadea erabiliz, gestualidadea erabiliz, dantzakera baten kodifikazio bidean abiatu ginen. Eta, oraindik Bertin batzutan azaltzen zaigu. Beti dakadogoa itzultzeko eta ez galtzeko, benetan pixkat nazka ematen diten pertsonaje badalako, errefusia ematen diten pertsona badalako, eta, ez dakit zergatikan, beti itzultzen naiz hortara. Baina, inkerketa bat danez, kontua hori da, nik hasieran testuak nituen, audioak nituen, eta horrekin ikertu nahi nuen, baina segituan beste ate asko zabaldu dira, eta beste esperoz nituen bide askorekin topo egin dut, eta bide hoietara
bideoiek kasu egin, eta bideoiek hartu behar izan ditut, eta, bueno, nire ikerketa badenez, bale, hau badugu, eta orain zer. Beste hori hartut, bale, orain badugu, eta zer. Eta, bueno, azkenean dena kuestionatzen, dena bari 10.000 buelta ematen, eta, bueno, egia esan nahiko galdutan abil. Nik uste nahiko normala dela ere, hola ikerketa sorkuntzan galduta ibiltzea, bestela malo. Eneko da... Ai, berkatu. Ez. Ez txiste bat inbarrun, Bai. Vale, nik izan barrun dala sexto sentidoko umea bezala. Esatezula, noiz behinka hilakoak ikusten ditut. Enekoi noiz behinka bertin ikusten dut. Eskerrak, ze nik esaten honez da gita, hau sartzen aizen onartzera, behin iaia saio berezi bat egin genuela, bertin Osbornerekin, baina hemen gauden 3 ginen. Ez zate gogoratzen? Bai? Saio berezia zeri deitzen dituzu. Uste eta bestio jarri genuela. No te miras al espejo por la mañana, no. Kontua da, uste dut topatu genuela, gizonaren nazioarteko eguna, horrelako asmakizun mierdan bat zaun. Eta esan genuen, ze necesidadea, gero buelta man ginen, esan genuen, guazen parpixatitea. Eta horren, hartu genitun batez ere, eredu horrela maskulinikoki, toksiko, espainolak gehiago, Euskal Herrian ere batu batzuk izango ditugu, gure Bertin Osborneak eta gure Julio Iglesiasak eta baduzkagu, baina bai eta egia esan par batzuk ingen ditun Bertinekin gora eta bera, baina humoretik amorrura oso azkar pasazitezke Bertinekin hori egia da. Bai, esan duen. Eta ikerketa lan hau, pixkanaka erakusten zoazen zerbait da, ezta? Datorren astean uste dut 28an erakustalditxo bat duzula, eta pluralan hitz egin duzu denbora askoan azaldu duzunean. Norbaitekin aldamenean norbait duzu? Bai, lantalde bat osatu dut ikerketa burutzeko. Ikerketa 3 fasetan egin dut, eta fase bakoitzan dantzari ezberdin batekin egin dut lan. Lehenengoa Oiana Besga dantzariarekin egin nuen, bigarrena Koldo Arostegirekin, eta azkenekoa Beñat Urrutiarekin ari naiz. Dantzatzen ezagutu nuen dantzari batekin. Eta baita horrez gain, Berta Bermudez dantzari, ez egin nola ditu, ikerlari dantzari dokumentazioan da bilen neska emakume oso interesgarri bat, eta Ainara Gurrutxaga Ainara ere dauzkat pixka bat mugimendua aholkularitza eta testua aholkularitza pixka bat. Fase bakoitzetan etorri dira, egun batzuetan, eta ikustera zertan genbiltzan, eta behaien laguntza eske. Eta datorren astean, jendea ikustera joan daiteke? Hori da, eta fase bakoitzaren bukaeran ireki dugu, entsaio baten moduan, zertan gabiltzan, azalduaz, eta egin nuen Oianarekin mostra bat, Koldorekin beste bat, eta horren gostiralean, 28an, eguardian, Beñatekin azkeneko erakustalditxo mostra egingo du. Ega iztorpia jarri duen Oianek? Ez, banekiela zerbait nuela 28rako, eta hau zan, joan nahi nuela ikustera. Seguro. Bai. Oiana eta gure entzule Gorkaren artean plan kultural guztiak ikusten dituzte, Egia da, euskal kulturako karneta eskuratzeko prozesu bat balego, Gorka Santesteban gure entzule eta lagunak uste dut txartel hori eskuratzeko bidean puntu dexent izango lituzkela, baina Oianak ere bai. Borrokan egongo bineteke horre? Borroka karnet baino gehiago igual banatu aitizke, ez dugu lehiak horre egingo. Ez, batez. Disfrutatu imar da. Hori da. Lan asko esan dituzula ikusteko, eta nik eneko askotan ikusi du dantzan. Behin elkarrekin ere dantzan aritu ginen. Baina San Sebastian egunean? Hori ere bai. Ze oroitzapenak, bihar jaio nintzen, lanean elkarrekin egin genuen, eta bideoan akaso ni ez nauzu ezagutu, baina hortxe. Benetan zaur zinen? Bai. Berriro jarriko dizugu, entzule? Eta eneko zupa. Eta ni, ez altxa inbazte, eneko. Bidaitxoak eta esperientziak eta festatxoak. Konpartuetu dugu. Bai. Eta hortaz, oroitzapen ez ari gehala, badago lanen bat badakit. Ez dela galdera erraza, lanen bat bereziki, bat edo bat baino gehiagola, markatu zaituztenak, salto bat suposatu duena zure bizitzan, zerbait berezia?
Bueno, zaila da erantzutea, bai. Bueno, badibidez, nire lehenengo lan egin nuenak Ukairekin, eta lehenengo aldiz, antzerki dantza munduan edo hasi nintzen ikuskizuna 1997 gogoaren bidez Zidorretatik lana, badut. Horitzapena jarrak emate dizkita asko egin genuen eta asko bidaiatu dugu horrekin. Baina, gero, adibidez, Kukai 2016an estrenatu zuen Oskara, dantza ikuskizuna, oso lan potentea da, oraindik jarraitzen dugu egiten, eta suposatu zuen jauzi bat, bai Kukairentzat, bai niretzat ere uste dut interprete bezala, eta oraindik egia esan dantzatzen duten aldi oro, oso, gozada bada, opari bat, bai. Irudietan horixe ikusten ari gara, Oskara. Bai. Eta galdera bat daukagu, kanpotik datorrena. Astero bezala, zuri ere datorren astean egokituko zaizu, eneko, galdera hori datorren asteko gonbidatuari egitea, oianak idatziko dizu astean zehar, eta eskatuko dizu galdera, baina joan den osteko gonbidatuak hause utzi du zuretzat. Kaixo eneko, esan ze antzekotasun eta ze desberdintasun ikusten dituzun dantza eta antzestearen artean. Mi esker. Ze zaila. Edo zein da? Esti Kuriel. Bai. Bera lasan dut. Bai? Esti. Ez dut, sorpresarek utzi. Hasiera batean iruditzen zitzaidan oso ezberdinak zirela. Baina ere konturatu naiz azkeneko urtetan antzekotasun asko ditu dela, eta antzerki mota batekin asko konektatu dezake dela. Iruditzen zait burua oso antzeko zatituta dakagula dantzariek edo aktoreek, prozesu batean zaudenean, ez nola joaten zaren urratxez urratx helburutara iristen edo iritsi beharreko tokietara iristen, uste dut antzeko prozesu bat egin dezakegula, iruditzen zait. Gero, ni oraindik naiz kontsideratzen aktore, eta antzerkikan ez eta pixka gertuago ibili azken aldian, baina oraindik iruditzen zait niretzako antzerkiak konplexutasun gehiago daukala, baina hortan jardunean izelako, bereziki. Baina ez dakit, azkenean segurtasuna lortzen dezunean, lasaitasuna lortzen dezunean ere, soltatu zaitezke, eta librago sentitu, eta haian konfiantza asuntoa izango da, baina nik uste dut, ez daudela nahi urruti. Ez dakit erantzun duten esti, ere ez. Eta ze uste duzu, zenik ere banuen honekin lotuta galderarik, zu murgildu zara mundu horretan, zu ematen ari zara zuk daukazun hori, ez antzerkiaren mundu horri ere. Zer ematen dizu zuri adibidez antzerkiak dantzari gisa, eta zer eman diezaiokezuzuk edo zertan lagun dezakezu aktore bat mugimendutik, dantzatik? Ziurrenik gorputzetikan lagunduko nuke aktore bat. Neri modu natural batean ateratzen zait azkenean, esan daiteke, igual aktore dantzari batek baduela bere gorputzaren kontrola, inkonstientea ia. Eta orduan, bain antzerkia egin dudanean eta jabetu naiz horretaz. Bapatean oso erabilgarri daukadala landutako gorputz bat antzerkia egiterako garaian. Eta aktore batek dantzari bat nola lagundu... Edo zuri zer eman diezazuke antzerkiak, edo zer ematen ari zaizu azken aldian ezagutzen ari zaren mundu hori edo zer ematen ari zaizu? Egia esan ez dakit nola esan, Ez dakit zer esan. Dantzariak interpretatzen du, beti. Ez igual modu hain zuzenean hitzik gabe. Eta,
testua, zer gehitu diezaioke dantzari bati, testua. Eta, egia esan, Oierren piezan, Fagio Bertinen zea honetan, gazten ezain beste, baina pixka bat ere, bazkenean bien uztarketa batean bezala nabil azkenean lanean. Eta inkonstiente, uste eta azkeneko urtetan horren atzetik bezala joan naizela, konturatu gabe ere, baina oso interesantea iruditzen zait, dantzatzen duen aktore bat, edo hitz egiten duen dantzari bat. Ez dakit. I can't get my head around it. I keep feeling smaller and smaller. 15 minutu, arratsaleko 6etarako oraindik tartetxo bat badugu, enekorekin norbaitek galderaren bat egin nahi badu entzulen artean ere, streaming bitartez egin dezakete, gure telefono mugikorrean ere bai, Goiuriko ondo esango dizuena. 688 688 telefonoan, WhatsApp edo Telegram bitartez ere jasotzen ditugu zuen mezuak, baina akaso nahi hau zuen galderak egitea gu hola txebizigera, normalean berari uzten dizkigu. Ni galdera badaukat. Jakina. Baina ez da gure gonbidatu erentzat. Ez. Zuentzat da. Bota. Za besti dau. Jo, egia esan, abesti oso politia da. Izenburua, ez dakit, maskulinitate toksikoa zari garen horretan, ez dakit oso egokia dan. Ui. The National da, baina abestiak izan da I Need My Girl. I Need My Girl. Ez dakit, behar nahi, ez? Emozioak erakutsi digute, gure emozioterapeutak erakutsi digu, Dona Peian iznietok, inorez dugula behar, ez? Nahi egiten dugula, eta... Xisket. Zure horpegia ulertu dut, izenburu batek ez diezadala abesti hon bat izorratu. Ez, pentsatzen ari nintzen, igual ez da My Girl romantikoki, nire neskala, igual da nire alaba txikia, edo nire txakurremea, edo... Izan liteke, bai. Ni pentsatzen nahi nintzen ez, hitz egiten ari ginen hori, testua, mugimendua, eta zuretza zer da mugimendua? Zer ematen dizu zuri dantzak? Txikitatik hor duzu, aldamenean. Bai, eta askotan galdetu nauten zerbait da, zergatik dantzatzen duzu, ez? Ez naiz originala izan ez. Ez, benetan askotan esaten dut, eta azken aldian, adibidez Koldo Arostegirekin egin nuen el ritmo que nos precede ikuskizunean, ikuskizun guztia improvisazio bat da, estrukturatua, baina dena improvisatua. Eta asko landu dut berekin improvisazioari beldurra kendu nion, beldurra edo zepaitze hori, eta libre sentitze hori, eta dena ondo dagola pentsatze hori, eta dantzatzen dudanean askotan topikazo bat baldin bada, topiko bezala sonatzen baldin badu ere, meditazio moduko bat bezala dalako. Eta askotan, inguratzen gaituzten kezkak, arazoak, preokupazioak, eta bar, momentu horretan alde batera gelditzen dialako, nire buruan eta nire gorputzean, eta hori dantzatzen dudanean, eta gero, gainera ikuskizun handi batean, edozein ikuskizunetan argiz inguratuta eta soinuarekin, eta beste unibertso batean bizitzeko aukera daukazu, momentu batez, eta egia esan gozada bada, eta nik uste pixat adiktiboa, eta ez dakit. Bai, bizigean mundu kaskar honetatik ateratzeko, egia esan opari bat, dantzatzea eta mugitzea eta mugimendua. Polita. Dantzatuko dugu. Ez? Oraintxe? Bueno, gero beste. Gure entzulek ikusi eta entzuten ez gaituztenean. Hoixe, gure pribatutasunean. Uste konfinamentuan egin zenuen lan bat izan zela, Labea izeneko bideotxo bat sortu zenuen, konfinamentuan izan zen? Nondik sortu zen hori? Gainera ez dakit bideo atzetik egon daitekeen momentu txoren batean, ze musikare oso ederra daukala. Bai, Peru Galbete eta bideoia Hernandez. Bai, ez? Musika du, bai. Hori konfinamenduko kontu bat izan zen. Errenteriko udaleko kultur sailak, ikertolosak deitu zidan, etxean geundela denak hori itxita. Eta esan zian, programa bat atea dugu, herriko sortzaileekin eta laguntzeko asmoz, eta etxetikan,
mesedez, etxetik egintzazu zerbait. Eta gainera banituen 2 egun egiteko, oso azkarra izan duzan, oso azkar, eta betxean bakarrik, dauzkazun baliabideekin, eta bueno. Eta antxen egon, egun guztia sofan eseita, eta lehiotikan kanpora begiratuz, eta bueno, esan nun, zegin dezaket, bajo batean bizinez, eta atean nun butaka lehiotikan kalera, eta grabatu nuen lehiotikan kanpora, eta gero kanpotikan barrura lehioa ikusten zala, eta ni lehioan. Eta jolas hori eginez, egin nuen lehiotik. Lehiotik piezatxo jolas hori izan zan. Eta, egia esan nahiko tetrik tristea, egia esan entzen dugu bat ere pozik egun horietan. Eta, pixka bat ola burua estaliarekin eta azaltzen naiz. Eta, funeral moduko funeral itxaropentsu bat edo ezagit nola ditu horrek. Zeran interesgarriak egiten dituzten, eta lehen aipatu duzunean improbisaketarena koldorekin zen improbisaketa aipatu duzu. Lehen Amaia Elizaran aritu da gurean, improbisaketa da ere bere ikuskizun berria arima. Sentsazioa daukat azkenaldian dantza ikuskizun asko aurkezteratorri den jendeak, improbisaketa duela, naiz eta egituratua izan, ezagin Miriam Perez Cazabonen zu ere aritu zinen bertan, berdina esan ote zuen. Ez dakit, joera bat da, ez dakit hor zerbait dagoen, edo besterik gabe kasualitate hutsa, kointzidentzia, ez dakit, baina badu sentsazio horinik. Ni iruditzen zait badela zerbait, badago jendea asko zeroso sentitzen dela improvisatzen, eta beste batzuk finkatutako gauzak egiten. Ni finkatutako gauzak, orain arte beti egin ditut, eta eroso sentitzen naiz. Eta, beti nuen improvisaketarekin gauzatxo hori, zezaia, ez, epaitu zure burua, jolastu, dena ongi dago, eta, gero badaude pautak, eta pautaiek hartu, eta horiei eutxiz improvisatu dezakezu. Baina, badu plus bat, eta oso interesantea izan daiteken zerbait magia bat edo badu improvisazioak, besteak ez duen aukiko. Beti ezberdina da. Bai. Baina, adibidez Miriamen pieza horretan, hiru horretan, hasieratikan dena improvisazioa da. Orduan, sorkuntza guztia improvisazioz josia dago, prozesu guztia improvisazioak dira, eta azkenean iristen zera, ia zarritako zerbait bezala egitera. Baina, hortxe zer dakaz entzumena landu beharrezu pila bat, egon berza oso alertan, bakarrik batzin bazaude, ere, baina jende gehiagorekin badalin bazaude, are gehiago. Eta, nik uste dela ere dantzariek eukidezaketen, egin dut orain arteko beti finkatutako zerbait edo, eta beste pauso bat, beste urrats bat bezala, horretan jarduteko, eta interprete, aberasgarriago izateko zure jarduera artistikoa, izan daiteke. Nik gogoratzen dut aipatzen ari zinela, ez, epaitua sentitze hori, ez, nik ere gogoratzen dut nik txikitan klaseak hartzen ditunean, ez, eta improvisatu, eta beti behera begiratze hori, ama, ez den nahi, ezin dut, ez, eta gero denborarekin, nik behintzat ere, baino eginez, ateratzen zaizun hori, balio du, denak balio du, ez, baina, nolakoa garen, ez? Eta batez ere, sinestea egiten duzun horrek, balio duela, zergatik ez? Jolas bada, bantzatzen naizea, ondo pasatzen naizea, eta, teknika bada azkenean, eta inorreza jaiotzen dena jakiten, eta nik uste baduela asko, ez? Nola umetan jaiotzen geran eta pixkanaka dena, ez, gure askatasun guzti horiek kentzen doaz, eta batean esaten dizute, venga, jolastu, improvisatu, eta ez dakigu. Baina, oso askatzailea, eta oso aldungarria izan daitekela iruditzen zait improvisazioa. Miriam Perez Cazabonek esan zigun, improvisazioa entrenatzeko, ariketa bat proposatu zigun, guatzezate? Wow. Bakoitza ditu doai batzuk, eta memoriak, eta badirudi ez dela gurea. Eta ni zerokatzen ez da bat. Esantzun, egun baten, esnatzen garenetik, apuntatzeko edo behintzat memorizatzen saiatzeko egiten ditugun mugimendu guztik, eta gero gauen saiatzeko errepikatzen mugimendu horiek bata besteren atzetik. Begira. Oain zatezula guatzen naiz, baina... nintzen guatzen ez.
Baina ez dut egin, Nik ere esan barrunik, argi dago ez nungo atzen, baina zukin aldezu. Ez dut egin. Ba. Bihar. Bai, hostia, justu bihar. Urtarrilak 21, bihar. Aipatu duzu dantza jolasa ere ez, eta justu gaur egon naiz Jose Rafa Txadokin antzerki eskolako sortzailearekin, eta berak ere esan du, zer da antzestea, jolastea, eta begira, ikusi dut hemen lotura ere ze antzekotasun egon daitezken hor ere ez? Bai, eta bera, duela gutxira Inara Gurrutxagarekin hizketan esaten zidan, ez? Jo, zergatik dago dena hain zatitua eta hain sailkatua, ez? Hau da, antzerkia da, hau dantza da, hau eskultura da, hau zirkoa da, hau... Garai batean, nik uste, bai ezak zein esan zian bai lenguan, garai batean titiriteroak edo, erdiaroan abesten zuten, dantzatzen zuten, antzesten zuten. Eta, bueno, gaur egun ez. Bai, egia da hori. Bai. Eta dantzaren mundua edo egoera nola ikusten duzu orain? Lan asko egiten da nik uste esango nuke orain sentsibilizazio lan handia egiten da, ez? Arlo ezberdinetatik, Kukaik adibidez badu arlo bat hori bultzatzen duena, nik ikusten du Donostian bertan dantza ikuskizun askoren ondoren solasaldia egoten dela jendearekin, pixkat hurbiltzeko jendearen gana horrelakoak. Uste duzu lortzen ari dela jendeak, bai, hurbiltasun hori edo badago? Edo oraindik ere akaso dantza ikusten da arte txiki bezala? Edo... Bai, bueno, sentsibilizazioak eta, bai, nik betidanik ezagutu dut, Kukaien eta beste toki askotan tokatu izan zait, orain Oierrekin ere adibidez doluaren temarekin, Balgetako emakumekin elkartu ginen doluan. Bai, pixka bat saiatzen zera, bueno, izan daiteke sentsibilizazioa prozesuan, izan daiteke behin emanaldia eginda, ba, bueno, jendea gerturatzea, ikastolaktako aurrak gerturatzea pieza ikustera. Aurrak piezak ikustera ekartzea, bueno, ez dakit sentsibilizatzea den. Da, aurrak ikastolatik anatera eta denak zerbait ikustera joatea, eta bueno, ongi dago, eta aurrak zinean, encantado de la vida, ez? Klase galdu dugu. Eta zerbait ikustera guaz. Gero, igual sentsibilizatu behar dana eta zitu behar dena da ikasle horiek antzerkian ikusten edo dantza ikusten ari denean nola eta ze portaera daukatzen. Epa, oso ondo, bai. Zentzun dezatela, ez dait nahikoa iruditzen, en plan aurrak eramatea eta hor uztea. Jendea hortara dedikatzen da, sentsibilizazioak egitera, eta oso proiektu interesantiak daude, hartaziak, eta bakaleran eta ibiltzen, bueno, Amaia Nabaskues, eta Ana, eta ibiltzen dira batzuk hor lanean, eta benetan, uste gai hauek hartu behar direla, benetan, bueno, garrantzitsuak direla, eta zaindu beharreko gaiak direla, eta sentsibilizazioa egiten duten pertsona edo konpainia horiek ere, horretan garrantzi eta esfortzu berezi bat jarri beharko luketela. Ni, enez horretan... Nahikoa duzu zure. Nahikoa duzu, bai. Enez horretan aditua, garrantzitsua iruditzen zain noski baietz. Baina, bueno. Bai. Ba, pare minutu geratzen zaizkigu arratsaleko 6etarako eta eneko Gil agurtu egin beharko dugu. Oiana? Bai, zepena? Bueno, gustara egon gea, ez? Bueno, horrak aitzak emango digu eta tartea etorkizunan 3. kafea. Bai, besteren ekarriko dugu. Eta ni 28 jungo naiz. Fuck you, Bertin. Ikustera, ea ze kontatzen zakean horrengoan. Zer ikusiko itxita, dena improvisazioak dira. Ikerketa horretan murgiltzera. Ba, agurtu egingo zaituztegu, gaurko egunez hiltzen Gerry Mulligan, saxofoi jole handia, Cool Jazzaren erregetako bat, 50 eta 60ko hamarkadetan beste asko bezalaxe modu trakexamarrean hiltzen, eta pentsamen entzuten ari gara bere laukoterik onenetako Chet Baker trompetan zuela, eta ba, Lullaby of the Leaves kantu honekin agurtuko dugu gaurko 320. saio hau. Eneko Gil mila esker gure etortzeagatik, kakapila eta ikusiko dugu elkarantzokietan eta bestelakoetan. Oiana, zu datorren ostegunin arte, ez da? Datorren ostegunin arte. Oiori, zu bihar arte? Bihar arte. Bihar horri hemen. Eta zuek entzule plazar baduzue, ba mentxe, arratsaleko 4etan zuekin izango gara, Naiz Irratiaren sintonian. 2. kafean gozatu Gerry Mulligan eta Chet Bakerren gaiztakeria bekin.
Keep calm and bigarren kafea.